zuka limusin taldeko kirol zuzendaria, demoraldia hasi berritan neskekin ere, aurten berritasuna da afizionatuen nesken taldea dakazuela ere. Bai, orain arte kadet eta juniorren talde izan dugu, eta bueno, juniorretan bukatzen zuen neska hiri jarraipen emateko, aukere emateko, ba, aurten erabaki dugu Sub-23 eta eliten taldea teatzea bai. Jarraipen taldea modura aurkezten duzu beraz, ez? Bai, nagusiki iruditzen zitzaigun juniorretan bukatzen zutenen bueno, ba, utxune bat zehola hor, bete beharreko utxune bat, eta neska hiri ba, aukera ematen jarraitzeko, eta geroz eta egutegi zabalagoa duenez, ba, aukera emanei genien lehiatzen jarraitzeko bai. Geroz eta talde gehiago daude, aukera gehiago dituzte pixkanaka neskek. Bai, azkenen neskan txerrendularitzare zabaltzen doa, geroz eta neska gehiago daude kategori guztitan, eta bai. Taldea, beraz, imaginatzen helburua dela, formakuntza batez ere, ez, irakastea, aukera ematea eta toki hori izatea tropelean, nahiz eta, bueno, fitxaketa bereziren bat ere badakazue, atzerritarra. Bai, nagusiki formakuntza eta lesan bezala jarraipen ematea, juniorretan amaitzen zutenen asko bizikleta uzten zuten, eta horiei, bai, lehiatzen jarraitzeko aukera ematea, eta bai, kanpoko txirrendularik ere hemengo egutegia gustuko izaten dute eta haietako batzi aukera ematea ere bai tokatzen zaigu. Aizate Jeria, zuka limusin taldeko txirrendularia, kategoria berria estreniatzen ari zarete eta taldeak aukera eman duzue jarritasuna izateko taldean ere. Bai, Sub-23 esan oso pozik ekipoak eman egun aukerarekin. Nola planteatzen duzue urtea? Kategoria zailagoa izango da, baina juniorretan lehiatuta dagoeneko esperientzia duzue. Bai, bueno, gehienak nola lehenengo urteko agean, ba, gure helburutako bat izango da, ba, bukatzea eta ba, esperientzia berriak bizitzea kategoria honetan, eta bueno, ba, oi. Talde handia izan gabe, ba, helburuak esan duzun bezala, sumeagoak dira, bukatzea, tropel batean ibiltzen jakitea, baina burua erakustea ere garrantzitsua izango da, eh? Bueno, saiatuko, gaur nire karrera lehenengo izango da, así que abertzen muz. Alde noberen, baina lehenengo karreratik aurrera, ba, lasterketa gehiago gato, ze karretan egon gozare, imagina, entzen dut, Euskal Dut Txapelketa, eta horrelako lasterketetan egon gozaretela. Bai. Bueno, pixkanaka, ikusiko da, behar nola jungo behan. Ia, eskar, sorte. Eskerrik asko.